Ikastea gerotan garestiago da. Gogoak bera eta prezioak gora, naizta alperkerian pasatu denbora, merketuko balute ni ere gustora. Zenbat lizentziatu dira tabernari, eta lan duina da egon zaitez adi, baina aholku egon bat eman nahian ari, dena iristen zaio saiatzen denari. Arnaitz, hauxe duzu hitza bederatziko txikian bertsoa osatzeko. Hezkuntza. Hezkuntza. Berten lege hori da, hain kuriosoa, etorkizuna ez da. Berten legea dugu hain kuriosoa, berten legea ez da horren goxoa. Larri da bilgaztea, larri gaztetxoa, baina konponduko da herrita auzoa. Gizarte osoa, degu erosoa, dena da lausoa, urrutira soa, etxean ematen da lehen pausoa. Etxean ematen da lehen pausoa.